Delizio eta dute guztiek, baina berak ez du presarik. Jodu txirriñak lehen mailako aldagelan. Golak dira urtezteko modurik onena eta Williamsek 11 sartu ditu jadanik. Sekulako doainak ditu eta etorkizun handia. Baina gauza bat da hori eta bestea Atletiken jokatzea. Meloia erribitu arte ez dago jakiterik. Normalean, Bilbao Atletiken ona denak debutatu egiten du. Zigandaren ardura da duelo 20 urte Bilbon jaiotako diamantea leuntzea. Williamsek gogo handiz egiten du lan. Ikasteko irrikaz bizi da lehen mailako jokalari izateko. Bide partido. Futbolerako bizi da. Oso lehiakorra. Hobetu nahi du eta gauza berriak ikasi. Ez dizu hori baino eskatuko. Berehala harrapatzen ditu esandakoak. Hori da duen onena, ikasten hasten jarraitu nahi duela. Saiatua da eta doain apartak ditu, boteretsu eta oso azkarra, baina ezaugarri horien gainetik Williamsen jarrera azpimarratzen du Zigandak. Bere jarrera da gehien gustatzen zaidana, entzuten daki. Begi bizikoa, beti erne dabil. Pozik gaude, beragaitik eta besteengatik ere bai, haiek ere ezin ditugu ahaztu eta.